kantu hau, ez dakitu hartzen zaren zertaz ari den kantu hau, baina ber, festa bat da. Eta hemen badirudi eriotza gertatu dela ontxe bertan, ze gertatu da ba? Ez dakit, ala egon behar duzu, festa jende animatzen, jende horrela maituko dudenak lotan edo, ez dakit, begira zelan dauden danak lotan. Zer da hau? Danak lotan aspertuta, ber, festa bat animatu egin behar ditugu. Sexy Summer! Kantatu, sexy! Sexy Moraleja! Sexy Miami! Sexy Summer! Sexy! Bai? Zer egin behar duzu jende animatzeko? Batez ere zeu, transmititu beharko duzu, ezta? Zeu sentitu behar duzu, nola baiteko postasun hori. Jai giro hori zeu sortu behar duzu, zeure barnetik, zeure ahotsarekin, beraz, mesedez. Azten zarenean kantua kantatzen, sentitu, transmititzen ari zaren hori. Miami! Sexy! Sexy Moraleja! Sexy! Sexy vida! Sexy! Oh